Gaztelugatxen ez da egiazko dragoirik, baina badira nahikoa misterio eta bitxikeria, hemen hoietako 8. Gaztelugatxe Matxitxako lurmuturrean kokatutako uhartea da, zubi baten bidez lurrari lotua, bertan Doniene baseliza aurkitzen da. Tronuen dema telesailean, Targaryen familia dragoidunaren Dragonstone gaztelua bertan kokatzeak mundu mailako ospea eman dio, hori dela eta Bizkaiko Foru Aldundiak bisitari kopurua mugatu du. Kondairaren arabera, 1583an Francis Drake itsaslapur ingelesak Gaztelugatxe erasotu eta baseliza arpilatu zuen, baina ez dago horren inguruko ebidentzia historikorik. 1978an norbaitzuk baselizari su eman eta bertan zegoen santuaren burua haitzetatik behera bota zuten. Uhartearen ondoan, 10 metroko sakoneran Begoñako amaren estatua bat dago, urpekariak eta arrantaleak babesteko jarria. Zorte ona izateko, baselizako kanpaia 3 aldiz jo behar omen da. Bermeotik hegaluzetara doazen barkuek ere norabide bakoitzean 3 itzuli eman eta baselizara begira sirena jotzen dute. Oskorri taldeak Gaztelugatxe abestia argitaratu zuen Plazarik Plaza diskoan. 251 omen dira baselizara iristeko igo beharreko eskailerak, baina iturri guztiak ez daude ados. Onena, bertara igo eta zenbatzea.